Mustru bat, horroa egiten duen mustrua. Rokabarrai esaten zaio Irlandako elezaharretan rokol irlari. Horroa egiten duen aitza, tradizioa zeltalaren arabera. Aitza agertzen den 3. aldian munduaren akabera, helduko omen da. Aitza, agertu eta desagertu egiten baita. Udan da soilik, ikusgai, neguan olatuek estali egiten dute. Marilenen kontakizunak mitotzat hartu izan dira beti esaten zutenean olatuek mendien tamaina hartzen zutela rokol alde horretan. Ez zieten sinesten, esagerazioak zirela uste zen. Gure aitak ere, alase esaten zigun, gure etxearen tamaina hartzen zutela neguan olatuek. 7 solairuko etxe baten barruan bizi ginen, 5. Bada, teilaturaino, helduko zirela olatuek zioen berak, baita zera ere. Esaten genio, nebarrebok, pentsatuta bere buruari inportantzia eman nahian zebilela. Ez zen haserretzen. Olatu handiek ez dute zerikusirik, tsunamiekin. Horiek lurrikarrek sortzen dituzte, eta lehorrera iristenean egiten dira handi, itsasondoan ukitzen dutenean. Arrantzaile batek baino gehiagok, esan izan dit, ontzi azpitik pasa izan saskiola tsunamiak, eta konturatu ere ez direla egin. Ur handietan basabiltza ez direla batere arriskitsuak.